Hortik, eta hasi baino lehen, baititekin hasiko gara ordenean. Itzaldiak izan diren ordenean, horrela dauzkarra apuntua. Baina, lehenengo iradoketunak. Eta gero, zuek ere komentarioetan sartu nahi da dituzuen, ongi. Zer nabarmendu duzuen? Gaurko saiotik, gero beste gauza dutzu baterekin lotu dituzuen, baina nabarmendu direnak orokorrean. Iztun mota, maiztasuna kudeatzea izango da gure erronka. Hori da gehiengoa, baina negoziazio hori nola eman, amore gehiago eman gabe. Hori bada, aipatu den puntuetako bat. Erdaldun, Euskaldun Unibertsitatea kudeatzen ikasi behar dugu. Kontinuum batean gaude. Ideo desentetan azaldu da. Erabilerak inguruarekin eta gizartearekin duen lotura. Gizartean eragin beharra eta eskolaz kanpoko jarduera antolatuen garrantzia. Heldu gara eredu, guk zer egin eragina handia du ondorengo belaunaldian. Eskolaz kanpo lan egin behar da, eta horretan sakondu. Eskolak ezin du bermatu erabilera, ez da 9-10 urte arte, ingurune erdaldunduetan. Beste idea bat. Elkar eragina, norantza, transmisioa, kontinu, edo bizi historia. Horiek dira, nabarmendu eta atentzioa duten ideietako batzuk. Eta beste lau, aitatzeko, interesgarria kontrapisuen eragina. Eskolak duen garrantzia beste erakundetara zabaldu beharko litzatekeela. Haurrek nola gurasoetara, esperientzia interesgarria. Ume edo gazteak erabile izataren garrantzia eskolatik etxera eta kalera eramatearen garrantzia. Ero, transmisioaz ikerketa gutxi eta praktika asko dagoela esango nuke. Ikerketa dispersioa gelditu beharra euskararen berreskurapenean benetan eraginkorra izan dadin. Izandia azaldu diren ideietako batzuk, nabarmendu diren ideia. Ondoren, banaka, aipatu ezazuen pixat, zer izan da leo beste egin gandik, zerbait nabarmenduko zerbetena edo ados ez zaudetena. Por cierto, oso gauzak gutxitan ez zaudete ados entzuna horrekin. Salsa gutxi. Gehiko nozaiz ezin dira, betik, basiko edo? Eraiteko gauza aniz ikasi ditu dara, goizuntan eta txaldean honetan ere. Egia da, ni hortan ez naizera hain aditua, interesatua aniz, inkestetako datuak, emaitzak jarrakitzen ditu dara, ahal bezala, iparaldea ez da hain burun, ez ditut dena ezagutzen. Eta, ideia behar bada nagusia da orain behar bada ustea muga hori eskola, familia eta kanpoko giroaren arteko muga horiek. Hizkuntza bat lantzeko, ikasteko eta gero erabilteko ez da posible hola egoitea eremu batean bakarik. Ez da ikuntza handia hori. Eta gero, aitzinetik erandut uste dut, irakurri nuela Paula Causales artikulu hori bat dizkarian, eta hortan deskubritu nuen, zuen bezala behar bazirela alderi anitz azkenean, gure transmisioaren aferan. Eta orduan alde batetik, adibidez, haurek ikasten dutela zerbait ere haien guraso. Eskari asko. Besten esatutatik gauza asko dauzkat oso gustokoak eta interesgarriak eta eztabaidatzeko modukoak ere bai. Baina minutu besterik ez ditugunez, eta gure gauzko koordinatzaile edo aurkezlea egotzin bezala gai honetan ere aditu izanik, nik zuk idatzitako artikulu batenak, eta hemen gutxi kampusan idatzi zenuen, nik itxe egiten dut horrela eta zuri ze publikatu zenuen pandemian. Eta gai honekin lotuta dago, zukalako baten esaten duzuk egin blokeo psikologikoaren oztopoa. Euskaldun berri asko itzeikeko garaian, bautera lako blokeo psikologikoa. Eta nik hori azpimarratuta daukat, eta berriz azpimarratu nahiko nuke, gaur ez dugu hortaz asko hitz egin.
baina hori ere aipatu beharko genuke. Badagoela jende asko, euskara maila politika dutena, eta erabiltzen ez duna besteak beste blokeo psikologikoa badagoelako. Ez bakarrik soziolinguistikoa eta barrekoa, ez hor psikologiak ere badauka esparru importantea, eta hori normalmente ere landu beharko gehi bada. Euskaltegitan gauza asko lantzen ditugu, horretzen dira, udaletxetan gauza asko lantzen dira, baina dago esparru bat, baztertu xamak dagoena eta da, norbanakoak dauzkan zailtasun psikologikoak hizkuntza erabiltzeko garaian. Eta nintzot hori landu beharko esparrutxo bat dela, eta eskertzen dizut, zuk artikulu horretan hori egiten izan. Arratsaldeon, zer nabarmendu bakoitzatik, asko eta gutxi. Orokorrean bakoitzak bere esparrutik jarraitzeko egiten nahi gana. Ikerketan zabiltzanenok, ikerketa beharrezkoa dela eta interazio zuzenagoan edo gabiltzanok, horiek ere beharrezkoan dela. Eta zehatzean, ahotsakekoei proposamen txiki bat, izena ere ala pentsatu dut eta txiki ahotsak bat sortzea. Adinekoen ondarea jasotzen naizate, baina uste dugu importantea dela txikiena jasotzea baita ere. Ez, transmisioa aipatu dugu egunean zehar, bai beti gora, beti bera, egiten dela, ordu kasu honetan, adinekoena jasotzen da beti ere beldurrak joango direlako, ez, eta joaten direnean ez dugu izango, baina txikiak ere txiki izatea utzi ingo diote. Orduan, txiki direnean beraien testiana jasotzea ere politia litzateke hori bera material bezala erabiltzeko kideentzat eta beti gorako horrentzat beste esparru batzuten. Txiki hau txak, izena jazten gordu, baina ez ideen. Zure proposamen polita da, eta esan digute gazteen euskara jasotzeko ere interesgarri izan da, eta, igual horrela begira, horrelako zerbait egin beharko dugu. Momentuz, esan, gerra horretik jaiotakoak elkarrespetatzeko, azken urtean dira, eta hori bai aprobetxatu beharra daula, desagertu horretik, hori ondare hori jasotzeko. Baina beste ere interesgarria, beste eragintzat hartu dugu. Esateko interesgarria izan dela, nire adibidez makro eta mikroa ikerketa mota horiek elkartzeana eta oso interesgarria eta beharrezkoa ere bai. Nik aipatu diren gauzen arteko nolabait osagarritasuna nabarmendu nahi nuke alde batetik ikerketan ari garenok, haude hemen, gero interbentzien dutenagoan ari zaretenok edo zabalpenean edo disiplina ezberdinetako jendea daude. Baina nik uste dut azken batean hizkuntzaren jarraipenari lotutako gauzetan adostasun zabala dagoela zein den benetan bermatu beharrekoa. Nik azpimarratuko nuke hemen ageri gelditu den gabezi handia gazte-jendean haur eta gaztetxoenak euskara aldi zaiendako dela bizipen isolatua, bizipen atomizatua, eskolan mea euskaraz etxean bizkoa, karrikan dauzez lagunekin, batekin, kiroltaldean birekin bakarrik, hau da, edo erabiletan eta nagarberaz, edo hau da, nik uste dut intuitiboki aski ongi identifikatuta ditugula eta nik uste dut alde horretari bat egiten dugula denok, baina falta dela nik uste dut eta nire lanak horretan ekarpena egitea nahi izan dut. Nolabait teoria proposa okitu gure realitaterako, baita ikerketa hildo estrategiko finkatu, gero horrekin lotu eskuartze eta hizkuntza politika hori azakit. Iruditzen zait norabide deretxoan gabiltzela, baina egia da
norbere txokotik ari dela eta hori nolabait blize edo dena nolabait batera du behar ikusten dela. Bueno, eskerrik asko. Nik igual bi idea nabarmenduko dituzke. Bata izango litzake, igual Paula Casaresek aurkeztu digun lanean, iruditzen zait dagoela orain eta horrengo urteetan beharko dugun ariketa bat da. Eta da, errealitate berriak sortzen zaizkigun neurri, eta errealitate berriak sortzen nahi dira, behar ditu tresna berriak ikusteko. Nik esan dugu kontinuarena aipatu da, konplexidade hori ulertu ahal izateko, ez dakit ez, betaurrekoak edo begiak ez badazkago hortara egokituta, ez dakit simplifikatuko dugu nolabait errealitate hori, eta esango dugu ez da zer aldatu, edo horrek ez du ezertarako badio, horako simplifikatuetatik uste dut iesin behar duela, baina aurrerantza ez, iesi, baina zentzu positibo bat. Eta aldozarrik uste dut ariketa oso noko, uste dut eredu garrean duztatik, ez da. Eta igual beste idea, igual izango litzake, ez dakit, kontraesan puntu bat edo pixka bat gerorako balio badu, alde batetik ikusi dugu, uste Iñakiren hitzaldian izan dela, uste beste hainbatetan ere aipatu dela, hori ez, bere garaian abeko xaibere lortzak eta alegungiak sortutako material hori zer ikusi gura ikasi, ez? Edo, gurasoek nola aurrak ala, ez da? Eta hori uste dut, neurri handi batean, eta kasu askotan egia dela, ez da? Baina aldi berean, eta hori da Paula, eta bere azterketan esan du, gurasoek nola seme alabak ala izan balitz, ezin zan izan. Hola bakarrik izan balitz, horrek ez du esplikatzen, hainbat tokitan gertatu dana, etenak handian lekutan da, ez dut, kontraesan bezala hor utziko dut, gero garrantzu nahi baldin badegu. Txiki hau zain edo, gero gaurko lagutzen moduan edo, itzaldian ere esan dut ez, gu pixkat, azterretik gero ez, ona eta produkturitzak aberazgarria da, beste diziplina batzuk, eta transmisioen gaia eta lantzen duzuena, egun lantzen duzuena, dauzkasun proiektuak eta ikerrakoak eta orduan betako oso interesatia da. Zerbait azpimarratzeko eta edo behar da Pablo gertatu dagaren aritik ez, Pablo esan duen esaldi bat uste dut Nafarroa jartu zuela, baina gaur egun Euskaldun izatea autua dira. Ez da, Nafarroa zan, baina azken matematikoz orokorra izan daitekera, ez da? Eta horrek bat egiten du, horrek Pablo Casaresek bat egin, ez? Alde batetik ikusi dugu familia behar dugula, baina familia ez dela nahikoa, Euskaldun egiteko, alde batetik hezkuntza behar dugula, baina hezkuntza ez dela nahikoa, biak behar ditugula, baina azkenean, benetan, behar duguna da, auto hori ez. Tokirik ez, inguruak ere, balitzatzen du eta laguntzen du, baina azken baten, horrean autuak erabakiko du batera ero bestea jo, neurri handi batean, ez eta orain dela 40 urte autua egiten zutena, kontzientziazio maila bat zeutaten eta gaur egun beste bat daukagu, ez? Erosotasun handi batean gaude, ez, hezkuntza eta transmisio eta berez funtzionatuko du honek, ez? Eta orain dela 40 urteko kontzientziazio puntu hori berreskuratuko gabe, no? Gauzak ere ezberdinak izan dira eta ez? Horren inguruan ere, deitzeiten ere dira maskatu horrek. Nik uste dut modela mikroa ez ekartzeko, konplexutasuna, kontrakotasuna baino, behar bada konplexutasuna, aniztasuna eta aberaztasuna daude, ez dira guzti hauen atzean. Bakoitzari egingo dizuet aldera, gero norbaitek zerbait erantzien baldin badu, lasai esan. Pablorekin hasiko naiz, hemen nabarmendu den ideia bada, aurrak eragileak dira ikuspegi dinamikoa ez lineala, eskola kontrapixoa. Eta horrekin batera dago galdera bat, ez? Esan dugu, DBH-koak gizartearen imitatzailea direla. Gizartean hizkuntza ohiturak irauli behar dira. Beraz, DBH-koekin hainbat lekutan egiten ari garena indartu beharrean, beste zerbait asmatu behar da. Argo ere, emaitzen arabera, egiten ari garen, ondo egiten ari gara,
DBH-koekin esate baterako, ala beste zerbait egin behar du. Estrategiak aldatu da aldira. Nik uste arrueko baitzen gainean egin dian interpretazioak nola laburtzea den, estrategiak aldatu baino, estrategiak osatu egin behar dira. Gehitu behar zaizkiola elementuak orain arte egin denari. Adibidez, DBH-koen hizkuntz jokaera irakurtzean, bezeko bat ongitzea usatezun, ez dakit. Inok ez du anormala izan nahi. Eta ez du inok eukin nahi seme anormal bat, edo alaba anormal bat. Hau da, hizkuntz jokaera bezala, ikasle bat, gazte bat, egokitzen da, perzibitzen duen, egunero perzibitzen duen errealitateari. Eta alde hortatik, nekez irauliko dute gazteek, gizarte helduan desiragarriek ikuste ez duten norantza bat. Ikasle txikiagoak mugitu daitezke referentzi txikiagoekin eta beraientzako autoritateak izan daitezke diranak, baina gazteei begira, gizarte hortan ez badaude elementu sinesgarri eta desiragarri gehiago, gazteak egokituko dira datorren errealitatea. Naiz eta aurreko belaunaldiak ez zeuzkan gaitasun batzuk eduki eta komeni zaienean edo behar dituztenean erabili. Baina nekez jar daiteke 14-15 urteko gazteengan gizarte bat sentido batean iraultzeko erantzun dizuna. Hala ere, gizarok esan digu, eragile bihurtu behar ditu horre gazteak. Ez, kasu horretan, imitazio ez ari gara, baina gizarok esan digu, eragile bihurtu behar ditu eta edo galdetzen du. Eta ze estrategia mantzen dituzuen, gazte horiek eragile bihurtzeko, hala euskararekin gozatzeko. Gazteek euskararekin gozatzeko estrategiak. Guk egiten dugun lana da, harremanean oinarrituta eta gertutasunean. Beraien ariketa gertuen jarri eta behatu eta ikusi zerk motibatzen du gazte bat. Zerk ez hizkuntza aldetik ez zerk dakit musika, grafitia, ez dakit, barreztek egiten gauzak ez. Eta alden neurrian zeratutan ez dago, ezer beraiek gustatzen zaien, beraiek zerrekin gozatzen duten hori euskaraz ere badagoela beraiek jarri ez ondoan. Eta ez bakarrik gaztelera dagoela eta inglesez euskaraz badago dagoenean, ez dago betik ez. Eskat hori da gure estiloa edo gure lana entzun ikusi behatu zer gustatzen zaie eta hori nun dagoen eskura jarri gaztei ez, pixka bat. Eta gero erabile nola bihurtu, empoderatuz edo beraiek ez, esan nahi beraiek hartu dezatela indar bat eta ikusten dutenean ingurunean duten egoera konkretu, bai lagunekin, bai etxean, eroso sentitzen ez diren egoerak hizkuntza aldetik edo, beraik bat tresnak eman edo tresnak eskaini egoera horiek galdatu bat izateko, ez? Lehen atxedenean komentatzen nuen, ez dakit hemen dago, baina bere 12 urteko alaba oso sentsibilizatu bat, batean, konbertsazio batean, euskeraz eta batek jakin no entendemos todos, ez? 12 urteko neska sentsibilizatu hori eskaini tresnak momentu horretan, egoera hori buelta emateko, baina ez haserretik edo gongatik, ez? Nik erosoago sentitzen ez euskeraz eta tresna batut eman, pixkat asertibidadez, horten ikastrano bat helduentzat ematen diren moduan, gaztei, beraientzat tresnak edo baliabide horiek eskaini, ez? Enpoderatzeko azkenean eta beraiek gaitasun hori deskubritu eta erabiltzeko momentu hori. Tresna horien artean, emozioak ere egun daitezke, eta hemen Mirene gainean galdetzen du. Eta emozioen ez Mirene ez kasuntan, emozioen pixua nolakoa izango litzateke, ze garrantzia du hizkuntzaren kudeaketan, eta portaeren aldaketa. Gogorakatu datu bat, gutxi gora beratu bat, ikerketa baten arabera esaten zen, neurtu zuten arrakasta, kasumatek arrakasta lortzen duenean, zerri esker lortzen duen arrakasta profesionala edo bestelakoa.
Eta gogoratak ikerketa horretan esaten zela, gutxiko da ehuneko 20 zela norberaren adimen koefizientearen araberako zeirak bazuen bere pisua, baino ehuneko 15-20 beste 15-20 ikasitakoa, norberaren formazioak ere bazuen batan pisua, eta beste 20 bat, adimen emozionalean. Eta horrek harrigarriak dira. Arrakasta edo borrotan neguria ondia norberaren indarre emozionalen baitan dago. Behar bada urtetan ipinigera eta gabiltza azpimarratuz formazioa oso izan behar duela ikastetxean, adako universitatean eta bar, eta hori importante da. Norberaren adimen koefizienteak ere badu bere garrantzia, eta aldiz norberaren indarra eta aurre egiteko kemen hori oso importantea da gaur egun. Zuk aipatu duzu, azte horren kasoa, nola dako batean, inguruko esaten dieten, zu ez dizu gustatzen duten tenemos. Horren aurrean nola erantzun, adimen emozionalak zer esan handia dute. Eta pixa dutuk, adene bloke psikologikoaren ingurua aipatzen genuen ari horretatik, dago figura bat gaur egun oso famatua dena eta indarra handia hartzen dena, coaching ditzen den hori, duztut ekartzen handiak egin figura horrek, figura hori Euskal Herrian espalditxeko da egin, ez gaitzatzen baina, separeko kontroliatun eta kursin da coaching, botilera, pelotariaren laguntzaia. Eta botilera zeiken du, pelotari lagundu, motorari hemen animo gima, hankasartzak egiten duen esan honen dituen hankasartzak, zorrindu, txarotu eta bat. Botilera oso laguntatzen dira. Eta botileraren figura aldarrikatu nahi duke, baita esparru honetan ere. Eta emozioaren esparruan, norbaitek euskara egoitzeko keminak, eta gogoan egin du, urte luzeko bidea du, euskal ningareko bidea bereziki, urte asko zautetik, egoera latz asko topatuko ditu, eta hori aurrean aurre egin beharko du, momentu askotan dautarako mentalizatu beharra du, nola bai, eta botileraren oztopo horiek asko zabezkago ditu. Jarraitu nahiko balu zuen ikasketetan eta bideoetan hori nola egin dezaken edo badago. Edo denak dira Euskaldun esango dute prototipikoa. Ez danetik dago, baina egia dago batez ere, herri bateko euskera, hau da, hasieran mintza, lehenengo helburua zen herrizkera. Nola hitz egiten da bergaran, da nola antua. Orduan, saiatzen gara, herriko jendea aukeratzen, bertan jaietakoa, bertan bizitzendakoa, gurasoa gutxi garen artekoa, batzuetan hori errazagoa da, herri azizionatetan, txikietan oso zaila da, edo oso handietan. Donostian oso zaila da Donostiako euskara jasotzen. Donostiako gehiena, erbaita, eroma, edo errekanpotik etorri badira, edo... Orduan, toki batzuetan aniztasun hori jaso dugu, baina egia guk gehien bat herriko euskara jasotzerako dugunez, aukeratu egiten ditugu. Hori, aniztasun hori batez ere mugako inguruetan jaso dugu. Eta gure kasuetan, adibidez, Araban. Araban, Armaio, erabat euskalduna da, eta debagogienekin eta Arabana dauka, baina badago bilarle ez, egutio. Eta hor, erabat euskaldun izatetik, herrian, horren dela gerra gara arte, horrein hori dira euskalduna, euskaldun zara. Berriro eskuratu da ez, eta horren ondoren. Baina euskaldunak hor, dena, elkar ezagutzen ziren, eta hor bai, pixkat, egoera horren lekuko badirela, edo alboko zigoitian elkarrizketa bat egin dugu, beratzen den euskaldun baterra, eta horren lekukotasuna oso desberdina da, erradun batean bizitzen dalako, eta askotan ere egunerako bizimodua gaztelan izan dalako ez. Ezken gupetan. Kontinu mintza, nahasketa, aniztasun askotan azaldu da, eta Alfredok Paulori galdetzen dio, eskola berean hizkuntza eredu desberdinak egonik, A, G, D, euskararen erabilera horrek eragiten ote duen eta zein neurritan. Bai, datuetan arruen aztertu dugunaren arabera, eskola ereduak, hizkuntza ereduak, badauka lotura eskolan egiten den erabilerarekin, hau da. A ereduan, jolaslekuan, EAen, erabilera ez da uniko bostera egizten euskarazkoa. Kontua da, ereduekin kontu pixka bat eduki behar dela. Eta da, EAen
bilakaera nabarmen bat eman da, 25 urtetan, D-ereduaren alde nolabait, ezta? Eta orduan, hartzen baditugu adibidez, oraingo datuak, EAEkoak. Banatu ereduka eta hartu eredu bakoitzean ikasleek egiten duten erabilera, arriskua dago gauzak nahasteko. Hau da, A ereduko ikasleak, B eredukoak eta D eredukoak familia aldetik, herri giro aldetik eta beraiek bizidian herriko ezagutzaren aldetik tipologia ezberdineko dira. Hau da, A eredukoek askotan dauzkate komponente oso nabarmenak elkarrekin. Familia erdalduna, zonalde erdalduna, euskararen aldeko jarrera, euskararen aldeko oso apala edo aurkakoa, segundo irakurri nahi da, eta hori dena baterarekoa. Gaur egungoa ereduko talde askotan. Ez denetan, baina bataz beste aldiz D ereduan gaur egun dago errealidade oso anitza. Orduan, baldintzatu egiten du, baina baldintzapen horren parte bat ereduaren autuan bertan dago. Gaur egun sozialki ez da jende tipologi berdina juten hiru eredutan. Orduan, erabilera datua konparatu ezkeo aldeak nabarmenak dira, baina nolabait alde hori guztia ezin zaio leporatu edo ez da ereduaren ondorio bakar. Aipatzen duen jardunaldian adibidez, adibide nahiko grafikoa jartzen zen. Baldintza sozial eta etxeko guztiak euskararen kontrakoak dauzkan ikasleak nahiz eta D eredura eraman, oso zaila da horiek jolaslekuan euskaraz egitea. Eta aldiz, herri oso euskaldun bateko ikasle bat lagunak euskalduna dituna, etxean euskaraz egiten duna A ereduan ikasita ere, seguna arek jolaslekuan edo tere lagunekin euskaraz egiten dut. Beraz, eredua noski da oinarri bat, da oinarri bat batez ere beste euskarritan beste inun ez daukan eretzat. Baina, arriskua dago lektura zuzenegiak egiteko. Honek hau dakar. Bazegoen bi lagunek egindako batera bat Paularentzat zerikusia duena horrekin, eta zen Nafarroan, aipatu gaituzu eredu desberdinetan tipologia desberdinak biltzen direla. Ea Nafarroan, zenbait jende ez ote dituen aurrak D ereduan matrikulatzen, bere aurrak jartzen du beste arrazetako jendearekin ez nahasteko, edo bigarren galdera jartzen du etorkinekin harreman gutxiago izateko. Da daiteke, eta guri zer. Guri zer. Guraso horiek zen motivazio duten aurra D ereduan sartzeko. Aurra horiekin lan inbarko dugu, aurra horiek lan berkio dugu alik eta aukera gehien, eta guraso horiei ere alik eta informazio gehien, saiatu sentiberatzen, saiatu ikustarazten nola nahiz euskara ez jakin, eta euskara ez beretakotu izan, edo euskara ez maitatu, edo euskara ez hurbil ikusi. Eozein delarik ere aurra D ereduan sartu izanaren arrazoia erabaki hori behin hartuta laguntzen aldiotela bere seme alabari prozesu horretan eta implikatzen aldirela eta ez bakarrik egiten aukera ez komenigarria dela aurraren dako, hori berdin egiten aldugu. Hori zein horretiko zen motivazio dagoen familia batian aurra D eredua sartzeko. Berdin egin barko dugulan, segurazki bai badalako Nafarroan, baina nik ustut hori ez digure begiratu behar. Arroarekin lotuta, beste galdera bat izan horrentzat, lehen hezkuntzako 5-6 mailetan horrela eraman duzuen esperientzia hori, zenbat lehiaketan egin duzuen, eta ea arruek zer eman duen ikusita, ea zertan egokituko duzuen edo zerbaitetan egokitu beharra ikusi duzuen. Kontatu duen esperientzia zehatzorik berriz egin dugu eta LH5, LH6 mailetan lehenengo urtea izan da. Ez justu berdina, baina bai oso antzeko egitasmo bat DLH egiten dugu, urtea gramazkigu Deban, Ordizian ere eta Beasainen ere. LH-era jetxi gara, zergatik. Orokorrean konturatu gara, lehen ahotsatzeko komentatu dute ikastetxean zein garrantzitsua den irakaslearen inplikazioa. Eta guk konturatu dugu irakasleen inplikazioa ez beti, baina orokorrean LH-en asko handiagoa dela DLH-en baina. LH-koekin hasi gara aurten, lehenengo esperientzi bezala eta oso positiboa
izaten nahi da. Eta bigarren zateak komentatu duzuna, abuelko maitzei begira, guk uste duguna da, orain dela urte gutxi arte, haur eta gaztei eman zaiela diskurso bat, kanpoko diskurso bat. Gurasoek, irakasleek, eragileek, hau da egin behar dena, hau egin behar duzue, bai, pixka bat hortik, eta guk ikusten duguna da, norberak izan behar duela, bakoitza, gazte bakoitzak izan behar du bere diskurso propioa eraiki behar duena, bere irizpide propioetatik. Arguen ikusten da, ikasgelan erabilera datu bat dago eta jolas garaian jetxe egiten da. Zergatik irakaslearen ez presentzian jetxe egiten da. Bai, euskaraz egin behar dute hori, euskaraz egin nahi dut bihurtu behar dugu, euskaraz egin nahi dut hori bere diskurso propio izan behar du. Aurrogei zer inguratzen dio, familia euskaldunak inguratzen badio, herri euskaldunak inguratzen badio, segurazki diskurtsoa izango da antzekoa baina. Hau gazte horrek atzean duen familiak, herriak, ez badu diskurtsoa berak utzi beharko dugu bere diskurtso propio hori eraikitzen, bere identitate hori eraikitzen. Gure langildoa pixkat horti di, beraiei entzun, zer egin nahi duzu. Aldaketa bat egin nahi duzu, eta nahi baduzu, eskainiko izkizu tresnak eta bide horretan lagunduko zentu, lagundu ainudak zentzutik akontatzen, bide lagun izango gara zurek, zuk egin nahi duzu horrek, berak ez badu nahi, horretzen da. Diskursoekin lotuta badago galdera bat, eta esaten du autu bat egin behar da, esaten ari gara, bagoaz kontrapisuak sortzen, baina bakoitzak bere diskursoa erabiltzen du. Hori hon alda, adibidez, zein da euskalduna, egin euskeraz esatea hon alda, ez dakite, doia, ingurutzen. Beri zelazu? Euskararen inguruan bakoitzak bere diskursoa erabiltzen du. Esate bat, eta hori hon alda, diskurso desberdinak, diskursoen gai atera denez, egia da, diskurso desberdin asko ez dut esango, bai, entzuten dira. Euskarari buruz edo? Euskararen inguruan. Bai, eran duzu hemen, mahain honetan edo eskolari osoa, denetarik entzuten dugula hori, sigur da, gero erantzun zuzenik, bat batean emateko. Zuen aldetik, diskursoen aldetik, eta ikusten duzuen badena diskurso franko, eta ea hori hona den, normala den. Bueno, nik, atzera begira ezki inbizio dut diskurso ezberdin horiek edotara kulturia dut dut. Hogei urte edo hogeita hamar urte kongresotan eta horako esparrutatzen zirenak, behar bada ezberdinak ziren hogei minean gaur egun, azkeneko urte hauetan datu asko, ez bakarrik iritzi horietaz aparte datu asko bidu dira, eta datu horiek lagundu ditute iritzia horretzen, zorrozten, eta impresio dut diskursoak ez diretan izateko. Eta bago guztago haman komunean, eta iritzi nahiko gara. Euskal Herriak eskolaren esku. Esan hau eta marrute, behar hori behintzak eskolak ikatzen zen, eskolak milariak egiten zituen esperantzan. Ez du, egiten nahiko lan dut eskolak. Bestalde ere, komunikean egin esker, lortuko zela Euskal Herria euskalduntzea. Datu asko baditugu, iritziak gero eta urbilago daude, zorionez esan dut. Bai, aipatu duzu lehen, normalean iparraldean, esan duzu, atzetik zaztela, hemen egindako gauzak hartzen dituzuela, gaur entzunda poetatik zeintzuk lirateken pixat erabilgarrienak, irudituz ezkizuenak, irudituz ezkizuenak epe motzera. Izan dut, galderari entzutea, erantzutea zaila. Zer hartu, niretako gauza aniz, gero ni ez naiz, ez dakit, hizkuntz politikan arduraduna, edo bai, nire ideiak, nire ikusmoldeak banatzen ditut, eskolarian, ikoletan, koetan, gero, eranteko soniden ideia, nik gauza aniz ikasi ditut,
baliatuko ditut, baina entoko ni euskal zalea naiz, eta ez besterik. Eskapatzen niz, Arrakatu dozeneko, Bueno, basaltre egin dugu, badagoen kaldera bat, orokorra dena baino, Alberto Barandiaranek uste dut, aurreko astean, argitaratu zuela zutabe bat, errebeldeak, zuen izena, eta main galdetzen dutena da, berak aipatzen zuen, zenbaitek aipatzen duela errebeldiaren eraginez gaztek atera bat jotzen duela. Hori ere, somatu duzuen, nubai? Hori galdera duzuen, badagoen oairari momentu honetan, erderaz egitea, errebeldia seinalez. Erderaz. Nik errebeldia baino, agian hori nera bezaroan edo antzeman daiteke eta nik oroar hau ikiagoak dituzten errebilekin egin dut lan. Bai ikusi dut lande ikerketetan eta lehenago nire saioan erran bezala, hizkuntza baliabidea dela. Aurrandako baliabidea da gizarteratzeko, lagunak egiteko. Nik ikusi izan dut, kontatu izan da bat, gurasoek, adibidez, irine bezalako tuki mundu batean, euskaraz egiten duen familia bat, bi guraso euskaldunak, aurrak euskaraz azten dituztenak etxean ikastolan hasi aurra eta erderaz hasi. Eta komentatu maestrarekin, eta maestrak erran, hola da aurrak lagunak eginen baditu, aurra harremanduko bada, erderaz egin beharko du. Hori oso gauze garbi, oso adibide garbi ikusteko nola, deus baino lehenago hizkuntza aurrendako baliabidea den, ez? Zer gertatzen da gero nera bezaroan, ez? Eta hizkuntza gizartean geure kokatzeko ere erabiltzen dugu, geure bigarren sozializazio nortasunez hartzearekin zer ikusteko duen horretan, dudarik ez izan daiteke errebeldia bide bat, ez? Nik ez dut nire azterketan ikusi, baina ikusten dut baliabide izateren ondorio izan daitekela. Nik igual bide hortatik arrueko datuen inguruan eta jardunaldian gai aterazianen bat hipotesi, formulazio eta bar, eta batek adibidez bai esatezun, ostasun handia zen horren inguruan, hipotesi moduan, ez da horren inguruko daturik, baina esate bateko erabileran neurtzen danean ikasleena, 13-14 urtetan neurtuta, zegoen susmo bat, seguruna ikasle horien erabilera neurtuta, prozesu bezala ulertuta, hau da, 18 urtekin edo 20ekin, oso litekeena ikustezan horiek tako askok berriz ere euskara berreskuratzea edo beste esparru baten euskara bueltatzea. Oinarri bat eskuratu badute eta euskararen aldeko hainbat input, hainbat giro sozial beraiek bat egiten duten hainbat elementu baldin badaude, posiblea urte batzutan, giro batzutan gaztelaniaz aritzea, baina gero bueltatzea. Eta bestea zan nolabait badago hor hezkuntza arloarekin eta igual gizarte bezala ikusita ere nolabait hezkuntzan egin dena hemen EAen nintzat azken 20-30 urtetan bada milagro ez txiki bat egin den aldaketa sektoren bezala hezkuntzko kaen aldetik eta horren sustengo izan da horren aldeko giro sozial handi bat. Baina nolabait gazteek ikusten dute ere hezkuntza arloari eskatzen zaiola, hezkuntza funtzionatzen duna neurri batean, modu batean, baina gizarteak kasu askotan beste batean, ezta. Eta beraz, gazteak izan daitezke errebelde eskatze etzaien, baina askok egitez duten horrekiko. Hau da, irakasleek eskatzen diete zerbait egitea, baina beraiek ikusten dute gazte askaldun askok ere hori ez duten egiten, eta beraz, imitatzen dutena da ikusten dutena, eta ez esatez egin nahi beste. Egoera horien aurrean, badaude, bi aliburu eman duzuet, horrekin lotuta dagoeneko, badaudelako bikatzera, irakasleen erabilera bereen artean horretu dain jakin, da zer egin dezakegu, irakasleen dagokien, baina gero, komunitatearen lan kontzientzia beharrezkoa da. Baina entzun dugu gaurko iztean, autopropioak dira eragitea,
nola gertatzen dira portaera aldaketan, nola atxikimendua, zer mekanismo, estrategia, hizkuntza, historietan, esteka bilakatzeko, gaztelaniaz ari diren euskaldunen portaera nola eragin, Galdera luzeak eta lanietan. Gara bizkat aurreko jarripen bezala. Hori ere izango da, eta bada, gazteen ezaugarri da. Baina gara izango ditzateke gaztelaniaz egitea, familia euskaldun batean eta giro euskaldun batean. Behizaman edo albizturren, baina normalean ez hori gertatzen. Normalean gertatzen da, inguru erdadunean bizi dena, eskolatik kanporen umetan ere gaztelaniaz egiten duena, edo horretan asko horrela badira, orduan ez da errebelia kaso horietan, bideago ikusten dut, egoeretan ere, erdi euskaldun batean ere, gai dira 15-16 urteko gazte asko euskaraz hitz egiteko, euskaraz ikasi dutenak. Hau da, bai, eskolako kontuak, bai, baina hortik kanpora, lagun artekoa, orduan nik ezagik errebelia negoia batzuetan bereztan, ikasun faltarik, edo bestela alderantziz, hau da, errebelian kontrakoa, oroar ikusten duten, euskara ez dute ikusten ez etxean, ez gela, ez edabideetan, orduan jarraitu egiten duten horren, ez? Gaitasun horretan eragiteko, nola baliatu beharko lukete hautsak proiektua? Hautsak proiektu horretan ikusten da badagoela hizkuntza gaitasun ona, esango genuke, asko galdu dena, baduzue esperientziarik horretan, ea lehengo ondasun hori, ondare hori berrekuperatzeko, berbaliatzeko, berrekaliatzeko, berziklatzeko, ez esperientzia zehatzik ez, baina pizkat hortik jo dugu, hau da, euskaren transmisioaren kontuetatzen dugunean, ez da horren beste euskara ezagutzaren, ematen duguna da, hauskondaria oroar, ez? Bizipenak ere, gure lekukoek, ematen duzte, ikasle batzuek ere aipatu dute, ez? Balio dugu baloreak ere transmititzeko, lehenko baloreak ere transmititzeko, balio dugu lehenko iturak eta familia barruko harremanak transmititzeko, eta balio dugu, eta hori da guretako garrantzitsuena, ez? Ez da bila izan, dukazutakoa, horrela hitz egite zen, ez gaur egun euskara ajeak ditu, zaitasunak ditu, eta zaitasun horiek gainditzeko baliabideak euskarak baditu, behintzat lagunarteko giroan. Behar bada, maila formaletan beste nonbait bilatu behar da, baina agian euskarak maila formaletan eta dauka gaur egun bidea gehiago eginda, eta ez horren beste lagunartean, ez? Eta hauek alderantziz, lekuko hauek euskaraz bizitzen dira. Euskaraz egin dute euren bizitza guztia, ez? Baliabide hori bazituzten, guk zerretik ez, nun galdu dugu, ez? Eta lotura hori egitea, benetan zaila da, nik uste, baina eten hori gainditzeko baliabideak egon da dira. Pentsatzen dut horren gehiago ere sortuko zirela. Beraz, ni guain, Paulori egingo diot bat, eta bitartean hasi pentsatzen. Zuek ez bai ituzu egiten, guk egingo dizkizuek guzuei. Beraz, hori zuek egiten. Eta lo harrapatzen duguna, baina matrikula berriro ordaindu. Orain izanok aipatu delako gaibak interesantea, lotzen dana diskursoekin eta lotzen dana egiten ditugu irakurketekin. Eta da, irakurketa ezkorrak egiten ditugu beti, irakurketa baikorrak, bai, ez, eta justu den azkenian ere, Paulori hitz egiten hartu ikerketaren datuak aztera zirenean eta argitaratu zirenean, oso irakurketa desberdinak ere egin zirela. Erregitoaren ignorantzia impresioa haukatuen, eta besteak jaz sartzaitezte, behiko niak. Bai, laguntzearen nik esango duke bereziki euskararekiko kezka duten hainbat sektoretan, edo euskal giltza esaten zaien hortan edo, nik uste gehiagotan egiten dira tokatuko litzakeena baino balorazio ezkorragoak. Hau da, uste dut, lorpen handia dian gertakari asko ematen ditugula suposatutzen, eta begiratzen diogula askotan lortzen ez da.
Eskolan milaka adibide daude horrekoak, lehen aipatu dut, nire ustez EAeko, Europatik etortzen dira EAen nola lortu da milaka guraso erdaldunek herri ez oso euskaldunetan esatea, nuestro hijo, ¿qué aprende euskera, por si acaso, en un futuro? Ez ja, 2008an, 1990an, hori, lortu egin da prozeso sozial bezala. Horrek komplexidadea handia dauka, eta ez da lik guztietan lortu. Eta hemengo baldintza soziolinguistikoak, lehen Paula Casalasek esaten zuen. Txepetxe 1990an zenbait pronostiko egin zitu, beste askok ere egin dituzte, eta egia da, hainbat pronostikoren arabera, egin dian lorpenak baino askoz txikiagoak egitea zan normaletan, eta beste hainbatetan gertatu da. Orduan, uste dut hontan nahietik ere askotan begiratzen zaiola lortu ez degunari, eta suposatutzat ematen dela, hori egin den du, eta esate bateko EAen paraldeko eta nafarroko realidad alitzagoa data, EAen adibidez euskaren aldeko atxikimendua nagusi da, euskaren aldeko jarrera, gero hor, inkoherentzia, gezur soziala mila kontu daude, bai. Baina hemen eta mila lekutan. Eta adibidez euskaren transmisioa adibidez. Nik uste egin ematen dela suposatutza, ez gara konturatzen, inertziaren kontra egiten dela lan bat dela. Hau da, hainbat mekanismo sozial daude, gazterazko erabilera hainbat esparrutan naturalki behin da garen zerproduzitzen dutenak. Eta oso mekanismo indartsuak dira, egituretan daudenak eta gure baitan daudenak. Eta horiek kontra egitea artikulatzen dugunean modu askotan artisau batean, guztet lan horiei ematen diagula, anekdotiko hau lortu zen, nik uste dut oroan, gizarte bezala hizkuntzarekin lortzen den horretan, gogorregiak da gure buruarekin herri bezala. Hori da, ez dakit uste dut, iritzi personala da, baina uste badaudela datu soziolinguistikoak hori esan. Nola laburosik ez zainera. Zuen txanda, egin dituzuen galdera guztiak. Erantzun eta gero, galdera gehiago izango dituzuen, pentsatzen dut. Nik izan dut, horrekin, esperimento bat egiten dut itzaldietan, botila erdi betea erdi utxarena. Oso galdetzen dezu, zeinek ikusten du botila erdi betea, antxa besoa. Pero erdi utxa, antxa besoa. Zen bat erkalduna baizan, orduan eta beteago ikusten da. Zenbat eta euskaldun zahar alfabetatuagoak izan, orduan eta utxagoa ikusten da. Gipuzkoako euskara teknikarien artean oso utxa, gaztetxko euskaldunkarien artean oso bete. Galdera txoren bat, bota, gauza lotxatiak izatea, eta bezian mutuak, ejemplo. Zer dago garrantziko dut. Izaro, aipatu duzunean, aurrek ere familiako kide helduengan eragiteko aukera hori, eta Presidente hori eta jaulari jasoteko idea zer hori, hainbat adibide aipatu dituzu. Badaukazuen percepzio konkreture bat esatea bera, kasu konkretuetan. Anketa hori dugu eta badakigu familietan aurrera pauso bat eman dutela hori. Eta jakideekin gurasoekin izaneko esperientziatan faktore hori. Aurraren faktore beti ipatu izan da. Aurrak izan eta euskara ikasi. Aurrak izan eta euskara erabiltzen ikasi. Horren inguruko konkrezio gehiago? Susmoak, intuizioak, ikusten dena, horazorrai konkretuak komentatzeko ez, baina batez ere lehen goizan aipatu dudan ideia bat, aurrak jolasa behar du bizitzeko orduan, jolaso horrek erakarrita gurasoak bere kanpora eramaten ditu, ez? Eta bai horrek sortzen diela gurasoei, kezka bat, ez azkenean, agian guk ez dugu egin, ez dugu euskara ikasi, ez dugu euskara euskaldiztun, baina bai aurrak ekarri duen hori etxera, aritik zerrika eskeniko dizkegu baliabideak, ez? Halako kuriosidadea sortu diona honi edo halako ikusmina edo gozamena sortzen dion hori eskolan, kalean, udalekuetan, esialdiko ikasmoetan, etxera sortzen denean eta
emozioz eta kontatzen dituenean bere bizipen positibo horiek guraso asko bai engantzatzen dira pixkat karga horretan, ez? Eta, ostras, bere seme alabari hainbeste emozionatu dion hori nik bere osotasunean agian ezin diot eskaini, baina bai, ez? Saiatuko da bilatzen zen. Galdetzen dizut, iruditzen zarelako, behar da gutxi teorizatu, edo ikasmoetara gutxitan erabaten, nik ezagutzen dudan, ez behintzat gutxi ezagutzen dudalako, zer puntutaraino landu ditugu, 10 urteko haur gazteak, gero beraiek etxean eragin dezaken, ez ahalmendu ditugu, zer puntutaraino ahalmendu ditugu, joa badagoen horrelako esperientzia bat edo. Esatu, 10 urtetako aurrekin egin du egitasmo, eta egitasmo horren helburua da intzuzen ere, etxeetan eragin dezaten, euskara ere ontzun dadin, erabil dadin, euskara ditugu motivazioa lantzeko zerrik, gero praktikan gertatzen da hori. Zerrik hori egin den egitasmo gisa egin. Nik animatuko nituzke, aipatu duguk adituetatik ideia jasotzen ditugu, egitasmoak sortu eta gero pilota beraiek bota dori, ikaseta bat egiteko ea zer frutu eman duen horren, xabat. Nik Paulok lehen esandako bidetik, behar bat zorrotzegia garrila gure horrekin euskararen aldetik, zuet momentutan datua daudela, edozein eratako izateko optimista, pesimista, segun nola begiratzen duzun, tokatuko dituzu oso dago pozgarriak, edozein pozgarriak ez. Niri dagokidan esparroan, ni investigatzen ikaslean naiz, espalditxotik eta euskal eta erran ikasleen dizkiet eskolak. Horrek eta bat egon bat, argi, garai batean, euskal ikasleak euskara zentzen ziren, universitatean, eta gainera, klasean oso aktibo ziren, prozesuetarako presto ziren. Hori dela zukin. Gaur egun, euskal ikasle asko, erdera zentzen dira klasean. Goenta bat duzun bat nintzen, erdera euskara zentzen dira, nesta euskal urtetuak izan. Ez bakarrik hori, gainontzeko jardueretan, aktiboa bat dira erdera ikaslea, euskal bai. Hori soziolinguistak inolaztatu liteken, baina hori ikusi izan dut. Horrez egin derutazio dut ez dakit. Susmoetan gainera euskal ikasle horietako batzuk, hainbat programa oso honetatik ibilia dutela. Txintxak, ikastetxek edo erakundek, egindako programa eder horietatik ibilia dutela. Alegia, egin beharreko hori izan bere garaian. Baina edade batetik horrela, gero horrek izan aldatzen dula. Eki bixe daudet horrein gaur egun gaztengan, universitateko gaztengan, oroar, euskara ez daula moda. Ez daula moda. Ez ditula zabaltzen. Eta maile inguru hau ez dago osatua. Hemen jendea zartora. Erabakiak hartzen ditu jendea zartora. Guztu dizkuntza bat, indarrekintzeko, neurri batean, bestean beste, premiak sortu da ditu da. Gaur egun, euskara zertarako dago. Azken batean, euskararekin lortzen dutuna, gazteleraz eta beste hizkuntzatan ere lortzen duzu. Bertatik, biztarik adibidea jartzearen, ETB-ik badu zentzuen. Kontzeptu berriak behar ditugu, analize berriak ere bai, eta egokitu behar ditugu gure idean, estrategian, pentsamoldeak eta ez digute balio orain dela 30 urtekoek. Gainera eske, gaurko gaztek ez dituzte ulertzen, normalan bezala. Orain dela 30 urteko egoera ez da oso ulergarria orduan, eta kontzeptu batzuk oraindik ere ez ditugu aldatu. Nik uste hor badagoela zer jorrako ondia. Eta askotan ez ditugu entzuten behar dituguna. Nik uste nik dazaten impresioa da, jendeari ez digula galdetzen. Gutxi goten garela, adro horretatik ikerketa guzti hauek eta lehtu bekatzen zenuena, gurasoekin egon, hitzegin, askatu motxilak, konpartitu. Nik uste hori gutxiegi egiten duela, eta nik uste zait hori mikro hori berriro ere natura dagoela. Ari garela oso makroetan, oso eta impresioa da, bihotza ez dugula gukitzea. Eta gu hemen gaude, bihotzak eragin da. Gu hemen barima gaude, gu nola sartu garen historia horretan. Motivazio batek eragin da, gogo batek, ilusio batek, ezka batek. Eta hori ezkatik zenbat lantzen dugu, gaur egun. Eta nik bat dator, guraso erdaudorek izan dako harremanetan gaztekin ez dugu gaian buruz hitz egiten. Ematen dugu jakintzat euskara zein da, baina zergatik ez dugu erabiltzen jendeak.
galdetu diogu inoiz, egon gara jendearekin aurrez horrekin, bada, kezka bat. Beste gara da, hori urrengo urterako. Nik beste zerbait behar da, ipar eskolegia hartuz, beharra, zentako erabiten dugun hizkuntza da. Beharra balinda dugu, gure gurasoek frantsesa ikasi dute ez edera baitzen edo ez dakitzen edo bortxatuak izan ziren, bai bortxatuak izan ziren, bena ere beharra bai zuten, ikusten zuten frantsesarekin beste zerbait eskuratuko zutela, hau da. Orduan, euskararekin orain, berean, zer eskuratzen dugun, euskaldun izatea, gure artean izatea, baina, hau da, ez dut behar da aski landu ideia hori, beharra, ez dugu euskararen beharrik. Euskaldun izateko, gure nortasuna erakusteko, behar bada, aborako zerbait, bera, bizitzeko bederen ipar eskualerian ez da beharrezkoa. Hau da, mementoko, aldatuko da. Iñaki, eta galdera hori ere apuntatu da neukan, hain zuzen ere esperientzia hori ere aipatu gaituzu, eta hementxe barrenako asaitu, norberaren kezkak, angustiak, ere hori egituzu, eta iruditzen hori, gurasoekin egin den bezala, segurazki beste sektore askorekin ere, landu ahal den aspektua da. Baita azkekin ere, unibertsitateko irakasle bat zara. Ezakit gaiari buruz, unibertsitateetan hitz egiten dute. Txantxan. Nik Iñaki gertatutakoa, nik ere urte batzuk ditut unibertsitatean eta ikasleen nolakotasuna aldatu da. Nik denak euskaltzen egin nik euskaratzen baten garakoz, baina inoiz ez bezan entzuten duten artean erdaraz azkeneko urtean urtean, inoiz ez bezala. Eta DE-ko maisu-maistro izateko ikasten ari dira, orduan denetako ulergaitza da, ez? Eta batzutan aipatu izan diet, eta nik sumatu dut ez zidatela ulertzen. Hau da, haien arteko harremana ez du zer ikustekorik gero haien jarduera didaktikoarekin. Ez dute ikusten otura, ez dute ikusten guk ikusten dugun izan beharko luken koherentzia, eredugarritasunarena, hitz horiek oso urruti gelditzen zaizkie. Eta nik orduan egin aipatzen dut, ikasleekin berekin aipatzen dut, irakasleekin gutiago. Unibertsitatea normalean irakasleen arteko foru berezirik ez da izatea horretarako. Bai. Badaude bideo batzuk oso politak, Bizkaiko irakasle eskola, Begoña kontramaria da, Bizkaiko irakasle eskola. Hauten, euskararen eguna zela eta ikaslekin grabatu zituzten egin batzuk nun, ekatzen dituzten beren esperientziak hizkuntzarekiko. Batzuk euskaraz eta beste batzuk bat ere. Oso da. Oso da. Baina entzun harretaz, zer esaten duten. Ez esateko, hau nola esan ditek ez entzun. Ikera oso barrutik egindako grabaketak dira, eta dut material oso interesantea da, ikusteko zein dira, kezkak beldurra, kasu batzutan zergatik akola dit, edo ez, eta material politak. Nik uste badena, era horretako material horrela protesteko da. Benetan, zuk zergatik bai, zergatik ez, zein zure beldura, zure